Manhattan adibidez, hau ez luke gaur egingo. Ez dakik gogoratzen duzuen pelikula, baina Woody Allenen pertsonaia zena zegoen neska batekin 17 urte zituena. Oraindik institutora zihoan eta hitz egiten zuten gainena institutuari buruz. Lasai asko, zemuz institutuan, ondo, zua gala egoazen oera, bat, eta normala. Bueno, ba, oda askotan ikusten den beste, Woody Allenen beste pelikula bat, berriro ere 30 urteko aldea, arazorik gabe, inongo komentariorik gabe. Hau, estremora eraman da, Lolitaren terrenoan sartuko ginateke, baina horren estremoa izan gabe ere, askotan ikusten den adintarte bada, inongo komentariorik merezi ez duena edo naturaltzat hartzen dena. Bai? Eta hau zerratik da raroa, bueno, ba, lehen esan duan bezala, genero rol hoien aldaketa egiten badugu, institutora doan mutiko bat, 17 urtekoa, 40 tapiko urte duen emakume batekin, ohean, pues, aurbai, zerbait izango genuke, eh?